Kaixo, Eneko Sagardoi naiz aktorea eta galdera badauka zuretzat ze pelikula ikusi zenuen azkenengoz zine areto batean. Nik ere ez dakit, baina laster izango dugu aukera berriro ere bueltatzeko eta bideo honen bitartez animatu zaituztet berriz ere aukera daukagunean zine aretoak betetzeko, edo erdi betetzeko, edo eren bat betetzeko, baina bueltatu gaitezen berriro ere zinemina sentitzen dugun guztiok, areto ilun horretara bueltatzeko beharra daukagun guztiok, bertan topatu gaitezen, berandu baino lehen tartean estreinatuko dugu Hilkanpaiak pelikula, Imanol Raioren bigarren pelikula, Joanes Urkixok idatzia, Miren Gorrotxategiren 33 eskil eleberrian oinarrituta. Hori ere estreinatuko dugu. Noiz? Ez dakit, baina laster, seguru. Bitartean museo handi bat eta zaindu zuen buruak. Zine aretoetan elkar ikusiko dugu.